Bueno, basari hau guretzako, kooperatibarentzako eta komunitatearentzako da, Euskararen komunitatearena ulertzen dugu sari hau, aitortza bat delako egiten den lanari, ez? Euskararen herria saretzeko egiten diren ekimen guzti horiei. Asko alde batetik, gure lanildoak bospasei dira, komunikazioan aiaraldea da bidea dago, bai edizio digitala webgunea edo eta 15ekaria, gero hildo sozialetan, hezkuntza lantaldea dago, feminismoarena, elikadura burujabetza, kultur sorkuntza. Euskaraz gure balioetan oinarrituta jendartea eraldatu hori da gure helburua, euskaratik eta euskaraz saretzea. Zorionez geroz eta handiagoa, hezkuntzatik eta euskaltegidatik edo euskararen komunitatetik geroz eta tresna gehiago eskaintzen direlako. Egia da ohiturak aldatzen dagoelagakoa eta horretarako egitasmo oro izango dela beharrezkoa, ez? Alde ona, geroz eta tresna gehiago izan, orduan eta erabilera eta kontsumo edo hizkuntza ohitura handiagoa izango dugula. Zentzu horretan oso garrantzitsuak dira eraban egiten diren egitasmo guztiak, ez? Guk apustu handia egin genuen, eremu erdaldun batean euskarari albeste tresna eta espazio sortzekoa, edabidearekin hasi ginen, gerora komunitateari heldu genion, eta egindako bidea guretzako ez da helmuga batera iritzi, komunitatean ulertzen dugu komunikabide batek, proiektuen berri eman behar duela, historia euskaraz jaso eta zabaldu nahi dugula, eta etorkizuna ere bai hala idatzi, ez? Horri erantzuteko, gure proiektua dituen balioekiko hildoak ditugu abian, lehen esan bezala, ez, feminismoa, hezkuntza, komunikazioa eta hor kokatuko litzateke komunikabidea, euskararen normalizazioa eta horregok euskalgintza kontseilua, ekonomia sozial eraldatzailea, autoaskitasuna, ez, pixkatxo bat, jendartea euskalduna edo euskaraduna izateko guk ulertzen dugu faktoria honek edo lantegi honek hainbat eremu behar dituela, guztiak garela pieza eta denen arteko lotura batek lortuko duela martxan jartzea euskararen herri hau horrezegatik, ez? Hasieran hedabide bat sortzeko eratu zen elkartea gaur egun kooperatiba da, gaur egun duela urte batetik kooperatiba izan datzarekin batera espazio bat landu genuen, edo ekin genion eraikitzareiri, ekin zen faktoria bera eta pixkatxo bat izan nahi du metz guztien aterpe, ez? Tresna bat, espazio bat, zeinetan proiektu ezberdinak garatuko diren gureak edo euskararen herriarenak edo euskarara hurbiltzeko herriarenak. Ulertzen dugulako, ez, kulturaniztasuna gaur egun ere presente dagoela eta espero dugulako, bihar edo ez baldin bada etzi, proiektuaren parte izatea, beraz, erronkak mila, tresnak, behar beste momentuz edo albeste, eta espero dezagun etorkizunan euskaradun gehiago egotea eta bizi alternatibak eraikitzeko gune eta tresna eta proiektuak ere izatea aiaraldean eta baita Araban ere.